Eta zute eta behan. Zute behan. Eta beko zue bero bai. Beko zue. Zuten txapea. Eta beko zue. Beko zue zuok hormak kontra ezetu dozue? Bai. Ezetu dozue zute erdine beko zue? Eskino bat, kaldera txote izan. Eta hor beko zureko bere tresnak erabiltzen dire, ezta? Badauz tresna batzuk... Parrilla, treberea eta... Bai. Horre genero. Palea... Palea, euspoa. Euspoa bai. Tenazak bere bai, ezta? Tenazak bai. Horre denak beko zuen manejetako berzira, ezta? Euspoa bat biziteko putze eta... Eta zuzu bultu gomortzen zu. Eta trebere kasureko zetarako erabiltzen zen? Ba, kasuri doan genero mitiko ganen. Kasura bat da sartena edo lo que sea. Bai, behar dan, ezta? Azuok txape bere ezetu dozu? Bai. Nik txape bete ezetu dutzen. Beti ezetu dozu ja, txapeaz? Bai. Txape bere adelantu izango zan, ezta? Bai, claro. Komodo hau... Bai, garbi hau. Beko zue baino. Dana garbi hau eta genero goto llego. Bete.